Bueno, olako eta beti izen da erdigunea. Azkenean trenaren arabera pasatzen, etxe guztiak egin diez olako eta gainean, beti izen da. Antxina, oine kasi 1 urte, argazkiak ikusten duzuzenean, goialdean udaletxe inguruan ez zegoen apenas etxerik. Hori, udaletxea, medikoaren tal, baserri bi, eta beti berutz. Forja ingurutik gorako etxeak, dana beti, horlako eta beti trenbide inguruan etxe guztiak horregon diaz. Berriz egoian ez dukin horren etxerik. Lehen eskola zegoen, behien, trenbide ondoan zegoen eskola. Bueno, goian bai zegoen eskola txiki bat, da gero. Orain 50 urte, orain eurten egiten dute goiko eskolak. Eta hori, 50 urte izango litzake. Bai, 72an. 72an, bebai, egin zin eskolak. Gero, bebai, ampliatu egin zuten orain ez da gizemat urte, hori zen zan ja. Bai, baina, klaro, jentea bikoiztu edo hirukoiztu bere egin zan, orduan, horreri danari gero bestera bateko behar izanak bere sortzen dire, herrian. Eta amaz, ez dakit, baina Leharreta Markina, uste zigila, ez dakit, Markinegu, ez dakit, baina eureke gero hor terrenoak, eta kanpo futbola bertan dagoena bebai, horrek donau egin zuten terrenoak, eskola horregite edukateren euren izena, Leharreta matrimonioa zan, Leharreta Markina, eskola egiterakoan, gero, etxeak hemen berandua egin ziren, hemen goian ondino eskola egin ziren, da etxe asko ez egoen hemen goian. Bai, horrek dire gero beste sasoi baten etorri zan zerekoa, ez da? Bai.